Orain, zalantza dauka gazte amerikarrak zuzen ulertu ote dion esaten ari zaiona. Utzi egin baitio poliki hitz egiteko aleginari. Adierabiko hitzak eta esamoldeak saiestuz. Ez daki, no necesitar alforjas para ese viaje, horren esan nahia adierazten, baina barre egin dute une batez zuzen ahoskatzen erakusteko eginalean. Nekea du alforja zer den esplikatzeko ere. Hori dela eta, ahaztu egin zaio zertaz ari zen. Eraztunak. Gazteak eskua luzatu du haize geri zarantz, gaina erakutsiz. Berak ere ez du eraztunik erabiltzen. Bere kasuan, dio, eskua nabarmendu ez dadin, txikiegiak, dio, etxiaren plantan. Oso azal zuria du eta askazal distiratsuak, baina ez du uste bernizik ematen duelako denik. Atzak hain ditu finak, asko nabarmentzen zaizkio junturak. No son manos de cirujano, ¿verdad? Kirurgialari eskurik ez dagoela erantzun dio bakarrik. Politak iruditzen zaizkiola esan gabe. Pilarri ere, gogoratzen denez, ez dizkio sekula zaskalak pintatuta ikusi, eta eskuak ez dira anatomian daukan onena. Ark bai, erabiltzen ditu eraztunak, baina ez beti. Harri violeta argia duen bat, eta bestea berdea duena oroitzen ditu.